Nola zaudete mutiko? Nik zuek oso ondo ikusten zaituztet. Gaur zuek oso ondo lan egin duzu. Uste dut sari bat merezi duzutela. Ezta? Adibidez egun libre bat? Zer moduz txikle bat? Nik uste dut. Hori, zuek lan on bat egiten ari zaretela pentsatzen badut. Bestela, nik lanetik bota beharko nizueke. Agian, baina ez dut nahi, hain lan ona egin duzue eta. Bastante saiatu gara. Oh, really good show. Bai, egun hauetan lan asko egiten aritu gara. Bai, zehatzen mutiko, eta horregatik nahi dut zuek saritzea. Goazen, listoa bota eskuan. Ah, listoa bota behar duzu eskuan, bestela palanka, ez da erraz mugituko. Ai, ze gozoa, bai, horrela, ah, ai, ze gozoa, irentsi ezazu aitatxo. Buah, lanera bueltatuko naiz. Rigby irribarre egin beharko zenuke, hain polita ikusten zara irribarre egiten. Ez esan inori hau. Nire gogokoena zara. Uste dut asko egin dezakezula konpainiagatik, kooperatiboagoa izango bazina. Uste duzu kooperatiboagoa izan ahal zarela, Rigby. Ah, zure usaina maite dut. Ez Benson utzi ezazu horrela, nik ez dut inolako txiklerik nahi. Etorri aitatxo, inork ez gaitu ikusiko. Zu zara hain ona. Baina, eske ez dut nahi. Zu ona bazara nirekin, ni izango naiz zurekin. Lehena da, ah, eta bigarrena, ah, ez esan inori, hau jartzen dira. Benga hartu itzazu, merezi dituzu. Et, kontuz, sentikorrak dira. Ha, ona zara ume, jan itzazu. Ha, ha, jarraitu, jarraitu jaten. Ha. Itzuli zaitez lan egitera, baina egin dezakezu fabore bat. Eduki egun on bategatik.